Hondamendia jaso zenean, Maritxu artean jaiugabe zegoen. Berari ere kontatu egin zioten gertatutakoa, etxean seguruena. Eta berak, araxe erarazi zidan neuri ere, berak gertutik bizi izan balu bezala. Baina Kanuto eta Ignazio Badilaren eriotzagirien bila joan intzenean bake baitegira ez usteko hartu nuen. Paperak prezituen Martak. Kanutoren eriotzaren bere jasotzen zuen akta ere, antzez zuen. Baina datu batek harritu ninduen. Aitona Kanuto eta enparauak ez ziren hil Ondarroako badian. Santander aldean baizik. Garaiko planiketan begiratu duen gero, eta antxe, agirida paperak ez zeudela oker. Santander aldean izan zela Hondamendia. Xehetasunak ere ematen zituzten haizeak bat batean aldatu zuela, ipar mende baldera, eta antxe ondatu zilera belaontziak. Hogeita zortzi lagun ziren, guztira, 1908ko ustailaren 12an. San Marko ontzian 7, San Jeronimon 8, Santa Margarita 2, Jesus Maria eta Josen 3, Nuestra Señora del Antiguo 3, Konzeziotzen 4, eta San Ignazion bakarra, eskerrik asko. San Jeronimo belaontzia ur azalera atera, ahal izan zuten. Joaquin de Bustamante Vaporea ibili zen bazter haiek miatzen, eta alaxe eriduen zuen. Ontzi barruen erloju bat aurkitu zuten, 11 eta erdietan geratua. Baina nolatan esan zidan Maritxuk, Ondarroan izan zela galera, zerraitik toki aldeketa hori? Horren han izan zen tragedia. Ezen urako goratzen, eriotzaren tokia eraldatu egin zuten. Urreratu egin zuten, Santanderretik Ondarroara. Oroimenak gerturatu egin zuen zaminan.